Kaixo kasetaguneko lagunak, gaur ikusiko dugu nola eskatu hitzordua Lanbiden. Lanbideko web orrian gaude. Bi aukera ditugu hitzordua eskatzeko. Lehenengoa, pantaila agertzen den bannerretik da. Hitzordua eskatzeko botoia sakatu behar dugu. Beste aukera, arreta ataletik da, eta bertan hiru aukera ematen dizkigute. Internet, telefonoak eta bulegoak. Hitzordua eskatu atalean, jakinarazi digute gure referentziazko bulegoan bakarrik erantzungo digutela. Eta gure posta kodearekin kontsulta dizakegu. Beherantzian da, irakurri beharreko 4 puntu aurkituko ditugu. Gogorazten digute gure referentziako bulegoan bakarrik erantzungo digutela. Nan aurkeztu behar dela, eta gainera bere izan ditzakegun hainbat dokumentu aurkezten dizkigute. Klik eginez lortuko ditugu. Gure hitzordura sartzeko prozesua nolakoa den azaltzen digute. Segurtasuneko langileek antolatuko dute sarrera, eta pertsona bakarra joan ahal izango da. Hitzordua baino 5 minutu lehenago gehienez. Web edo telefono bidez bakarrik egingo diren zerbitzuen zerrenda agertzen da. Azken urrats honetan, hitzorduaren arrazoia aukeratu eta hitzordua eskatu botoian sakatuko dugu. Hurrengo orrialdean hasiko dugu hitzordua erreserbatzeko prozesua. Lehenik eta behin, gure referentziako bulegoa hautatuko dugu. Ondoren, data eta ordua aukeratuko ditugu, eskuragarri ditugunen artean. Azkenik, gure datuak bete behar ditugu. Hitzordua erregistratuta geratzen denean, laburpen bat agertuko zaigu. Eta bertan, aurkituko dugu deuseztatzeko edo aldatzeko erabilia izango dugun hitzordu zenbakia. Hitzordu bat baliogabetzeko eskatzeko bezala sartu behar gara. Goiko aldean, eskuin aldean, bilatu zure hitzordua botoia agertuko da. Eskatzen diguten datu bakarra hitzorduaren zenbakia da. Zertzean, erreserbaren aipuruak aurkituko ditugu. Aldatzeko aukera eta ezabatzeko ikonoa agertuko zaigu. Hori izan da guztia, espero dezagun bideoa lagungarri izatea. Hurrengora arte.